Kaixo, gu Aina eta Usue gara. eta egin dugu robota hau gelitzen da abejita maila. Eta esango diezuegu nola funtzionatzen duen. Bueno, lehenengo esango dugu zer izan den zailagoa egiteko. Eta zailagoa izan da programatzea mugatzeko hau. Bueno, bai, baina dan izan da pizkatxo bat komplikatua, baina zailena izan da hau. Eske gauza asko daude eta ez zara... Bai, orain. Vale. Orain, egingo dugu... Bai, demonstrazio bat. Bai. Ay, pero no se ven los Doa colores. mugitzen kolorez hau. A ver. Mendik. Berriro. Eta, bueno, eta igual gehiago sartzen dugu, baina oraindik ez dugu. Hau, kolorez aldatzen du. Momentutxo bat. Orain. Orain. Eta mugitzen da beste. Da, como... A ver. Bai. Bueno, hau izan da, bez? Bai, eta hau izan da guztia. Bueno, eta errezena izan da montatzea dena. Bai, super erraz izan da. Agur!